Lekitxoko udalak Ohorezko Erritxar eta Alaba Kutxun izendatuko dau Miren Agur Meabe. Ekainen 25-tik uztailaren bira, kaxarrankia, emakumien aurreskua eta beste hainbat ekintza eukiko doguz. Ekainen 24 eta 25 harrotasunaren asteburua ospatuko dugu Lekitxon. San Antolin jaizetako kartelak aurkezteko epia zabalik egongo da uztailen 11 arte. Astebururako giro hesia eta freskoa. Ekainen 28an, Lekitxoko udalak Miren Agur Meabe plaza, Lekitxoko Ohorezko Erritxar eta Alaba Kutxun izendatuko dau, udaletxeko areto nagusizan eingo dan ezoiko osoko bilkuran. Ekitaldeza iluntzeko 8 izango da eta Erritxar guztizak ekitaldezan parte hartzera gonbidatzen ditu udalak. Hurrengo egunian, San Pedro egunian hain zuzen be, Miren Agurrek beste hainbat gonbidatugaz eta herriko alkate, zinegotzi eta kofradezako ordezkarezakin batera, San Pedro eguneko ekitaldezetan parte hartuko dau gonbidatu berezi moduan. Prozesioan, mesa nagusizan, kilinkalan, kaxarrankan eta emakumien aurreskuan ohorezko gonbidatua izango dugu. Erakutsi deutzagun geure berotasuna eta maitxasuna Miren Agur Meaberi. Aurten bai, San Pedro jaizak bueltan dira eta egitarau paregabi aukiko dugu ekainen 25-tik uztailen bira bitxartian. Azkan bi urtietako utzunia eta gero, ekainen 29an barriro be kaxarrankia kalian ikusi halko dugu. Aurten, gainera, sorpresa eta guzti. Eta emakumien aurreskua be barriro ikusi halko dugu plazan. Eta zelan ez, Lekitxarrontzat hain berezizak dira zen bestelako ekintza guztizak be berreskuratu egingo dira. Erraldoi eta buruandizak, irrintzi txapelketia, musika taldien kalejirak, igeri lehiaketia, edota tanborradia. Ekainen 25an, geure gastronomizan hain ezaguna dan salasoia jateko eta hobeto ezagutzeko aukeri eukiko dugu plazan. Gainera, ekainen 29an, Vulkano taldien kontzertu eukiko dugu. Lortu egitaraua udal eraikinetan eta lekeitio.eus orrialdean. Aurten be, euskal gizarteak eta Lekitxarrok afektibotasunari, sexuari eta generuari dagokizonez, anistasunez bizitzeko daukagun eskubidia aldarrikatu nahi dugu. Egun garrantzitsu hau aldarrikatzeko eta ospatzeko, bariku eta zapatu honetan, harrotasunen asteburua ospatuko dugu Lekitxon, plazan hainbat ekintza antolatuta. Baritxakuan, arratzaldeko 8etan, pregoia eingo da eta gero film laburrak eta kontzertuak hasiko dira. Jogurina Borobaren party gaua eta DJ batek animatuta. Zapatuan, zumba, dantza eta salsako ikastaruak eingo dira. Itxen emotia ikastaruen aurretik einalko da plazan. Arratzaldian, film laburren proiektzioa eta kainakaien kontzertua eta DJ saioak eukiko doguz. Azkanik, domekan, 12etan baleteko ikaslien dantza emanaldia eingo da. Deja egin nahi dotzuegu ikusgarritasuna emoteko eta gizartia sentsibilizatzeko antolatutako aldarrikapen ekitaldezetan parte hartzera. Txikina izan dabe, ekintzak guztizak dira garrantzitsuak anistasunen aldeko burrukan. Aurten barriro be San Antolin jaizak ospatu halko doguz. Ekitaldizak, kontzertuak, ikuskizunak, antero eta baitza antzar eguna bueltan izango dira. Eta horregaz batera jaizetako irudia izango dan kartelen lehiaketia be martxan dago. Proposamenak uztailen 11 bitxartian aurkeztu halko dira kulturetxea abildua lekeitio.eus helbidera bialduta. Gainera, irabazliak 500 euroko sariza jasoko dau. Zeren zaintzagoz, hasi zeure kartela prestatzen. Informazio guztiza eta oinarrizak
lekeitio.eus orrialdian topa aldozuz. Animatu eta aurkeztu zeure kartela. ¿Es usted ilustrador? Sí. Está lleno de barro. Me ha atacado un toro de 1,5 toneladas. Mr. Wayne, Louis Wayne Britaniarraren benetako historia kontatzen du pelikulak. Artista, asmatzaile eta enpresariak 5 arrebak eta 10 zaintzeko alegin guztiak egin zituen, baina 2 gertaerek aldatu zuten betiko bere bizitza. Emily ezagutzeak bere bizitzako maitasuna eta Peter adoptatzeak galdutako katutxo bat. El mundo está lleno de belleza y de ti depende capturarla, Louis. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Astebururako giro hesia eta freskoa. Gaur goizian zaparrada bat bota dau. Goizian zehar zeruan odeitzia saretuzun da eta ostartiak zabaldu dira. Arratzaldeko lehen orduetatik aurrera, baina egoeria aldatu da eta ekaitz girua nagusituz junda. Bilar goizian, oindik animenka zaparrada batzuk bota leikez. Arratzalderako, baina girua egonkortuz jungo da eta ostartiak zabaltzen jungo dira. Temperaturan gora bera handirik ez da espero. Zapatuan fronte hotz bat helduko da. Odeiak gaienduko dira eta goizian frontia heltziaz batera euri jaingo dau. Haizia ipar-mendebaldetik finkatuko da eta temperaturak bera egingo dau. Domekan zerua oso tapata egongo da eta hemenka euri jain leike. Haiziak ipar-mendebaldetik joko dau eta ondorioz temperaturak gehiago bajatuko dira, maksimoak 20 gradutatik bera mantenduko dira. Urrengo asterako emoten dau girua egonkortzen jungo dala eta temperatura maksimoak gora ingo dabela. Aste hau oso ezegonkorra izaten dago eta horren adibide atzo goizaldian bota eban ekaitza txingor zaparradakin. Hemen daukazu ez irudizak. Amaitzeko, Leire Zabalak bialdutako triatloi eguneko argazki honekin bagoiaz. Asteburu nahiko petrala uda sasoian sartu barri egoteko. Beraz, aldan neurrizan, asteburuaz gozatu eta urrengo astera arte.